Azteko, eskarrak zuei, areto horrela ikustea, guri bintzat, segurako ilusioa egiten digulako. Berekin hemen laulat daukazue, pelikulan ikusiko zuen pertsonaietako bat, pertsonai nagusia. Eta zer esan, duena urte bete justo data hauetan pelikula filmatzen baitu ginen, hemen inguruan. Zakitzetako zenbat jakiko zuen edo ez, enteratuko zen edo ez, horreinak ies indula, gora eta bera, suposatzen guztiak jakiko zenutela, baina, bueno, gure aldetik gintza eskertu hori, jarritako erraztasun guztiak, guretzat plazer izan zen, bertan filmatzen ikitzen, dena erraztasunak izan ziren, ez genuen ningú arazoik izan. Eta gara zikitzen zaizuen, zuek zion ningú baina hobeto ezagutzen duzue pantailan ikusiko duzuena. Hemen islatu duguna fikziozko historia honetan gure interpretazioa, gure historiako balitzen paisaiak eta erakutsi ditugu, eta mendik aurrera uste dugilean, horrezik eretotan gago, eta horrantzian gure asmoa bintzat bada munduan zehar irudi hauek zabaltzea ez bertoko erritua eta ingurua. Ere txapa luzeriak sartzen zale, nik uste pelikulek bere kasaitzekin badutela, utzi zuen burua pixkatuak herrioan barneratzen, eta bezik egiten lauratekin, pare bat hitz egin nahi bat. Ya, un poco entiendo